Desnutrizioa sarri ikusten dugun arazo bat da. Minbizitzekin pazientietan batzutan 15-40%ra heldu leike. Hau arazo larri bat izen lehi, pazientien bizi-kalitatea asko okertzen dalako eta batzutan ezin joz tratamendu jaso dekon larritasuna gaitxik. Gaixotasunak berak askotan nekie eta gogo faltie eta jateko faltie sortzen du. Beste batzutan tratamendu eperak, bai radioterapiak, kimioterapiak, operazioak horrepe arazoak sortzen du zelikatzeko momentuen eta desnutrizio egoera txarrera eitzen da. Beste batzutan edo kontutan eduki behar dugun beste gauza bat da, ez dela bardine bularreko minbizi bat, samako minbizi bat edo mingaineko minbizi bat. Arazo hau agertzen danien, gomendio orokor batzuk jarraitzie komeni da. Normalien, egoera hauetan ezin die volumen handize jan, nekatu itzen gara jaten. Orduen komeni da, sarri bazkaltzie, adibidez, 5-6 ordu eitzi egunien, eta volumen txikitzu jatie. Volumenak txikisek izango dielez, alegindu behar gara, alik eta aberatzenak izeten jango dugu zen elikagaizek. Ganera oso garrantzitsue da, identifiketi edo konturatzie ia egun nien zier zein dan gozegi izen dekogun momentu hori eta alegintzien momentu horretan jateen eta aprobetxetan. Jatekoak betiko eran kozineko doguz, edo sukaldatuko doguz, egozitze, laban, nahi dugun moduen eta gero aleginduko gara aberazten. Aberazteko momentuen gehitzu aldotzaguz arraine, okela, arrautze, esnekizek, olizoak, etziendeko gune eta oso kalorikoa dandana gehitzu aldotzagu jatekoari. Egoera berezi batzutan, adibidez, gustoa eta usaimena galdute dekogu zenien, jatekoari altzaguz bota gozagarrizek, bai pikantiek, espeziak, gatza, ospine, baina batzutan ezin izeten dugu hauen, adibidez, txistugitzi dekogunien edo heridak edo zaurizek dekoguzenien nagoan ezin doguz gauza hauek bota zen min gehiago igarriko dugu. Ahal egin du jakisek urtsu prestatzen, azali barik eta ahal izen ezkero epel. Beranzko aukitzekotan oso garrantzitsue da hidratazio bat mantentzie. Komeni da edarizek jakisentatik aparte hartzie, horrela eskara beteko uregaz edo daten dugun likidoaz. Erabili aldoguz, prestatute datozen olako edari isotonikoak edo etxin itzen dugu zenak, badibidez ure, limoie eta olakoak guk prestatu. Idorreria edo estreñimiento aukitzekotan, ahal egindu behar gara jakisek fibraskogaz jaten, adibidez, barazkizek, frutak eta olako estilokoak. Beti oso hidrateta mantendu behar gara, eta kirola itxie oso garrantzitsue da. Kalera urten pasieu, bakoitzak ahal deuen mailan, baina oso garrantzitsue da gorputze mobitzie. Disfagia irensteko ezintasuneri edo zailtasuneri izaten dotzagu. Zailtasune dinogunien da, eraginkor baten ez dugunien eitzen, edo ez danien segurue. Adibidez, infekzioak edo sortzeko arrisku dauenien, okerreko zulotik aldalako joan. Hau, sarri ikusten dugu, paziente nagusizetan, gaixotasun neurologikoak dekizien pazientietan, eta minbizi kasu batzutan, adibidez, zamakoak edo agoko minbizizetan. Susmauki behar dugu, igerten dugunien edo ikusten dugunien pertsona batek irentzi eta jarraizen estu leitzen da bela, irentzi eta agoan ondakine geratzen jako zenien, irentzi eta abotza aldatzen danien, edo irentzterakoan gesto arraro bat eitzen duenin, holan, birritzen irentztilez, como... Arazo haudekien pertsonak, egin behar dabez lehengolez, otordu asko, sarri jan behar dabe eta volumen txikizek. Ez da komeni pertsona bat egotie, 30 minutu baino gehiago jaten, muskuloak, zamako muskuloak kantzeu egiten direlako. Lasai jan behar da, kontzentreta, ezin gara egon, telefonoari begire, telebistari begire, eta giro lasai eta egoki baten.
Egin behar dugu irensketa bat, jatekoagaz jatekoa irentzi, eta gero agoan eseresteko gule, ostabe irantzi. Holan, lagunduko txagu jatekoari berantza joaten. Arazo haudekon pertsona bat elikatu behar dugunien oso garrantzitsue da pertsona hori jesarritxe egotie. Jaten dauen bitxertien eta amaitxu eta 15 minutu, urrengo 15 minutuetan. Beti emon biertzagu jatekoa koiarie betik datorrela. Holan burue berantza behitzuko du berak. Bale? Goitzi bagatoz koiariegaz, pertsonik burue gora igoko deu eta hau oso arriskutsue da. Bardine gertatzen da, etxun dute badau hoien, ezin dagon burue atzerantza dekola. Edalontzi batetik edango deuenien, arazoa bardine da. Edalontzi luziek ezin dugu zerabili. Eta beti alegindu behar gara, edalontzi zen beko erena geratzen holan ez deu, atzera botako basoagaz burue. Jango deuen pertsona horrek agoa ezin badu ondo sarratu, altzaguguk agoa sarratu atzamarrakin, eta erabili behar duguz maitresna txikitsueko, jarak, postrekoak eta ez betetako agoa larrei. Irensteko arazoa likidoakin bakarrik danien, likidorik arriskutsuena ur teksturie dekona da, oso likidoa dana. Orduen, ureri edo likidoari botabitzaguz espesantiek. Espesantiek, famili medikuek edo edozein medikuk ipinaldozku zen eutz batzuk dira. Gero joan da farmazizen erosten dire. Honek eutzek likidoari gehitzen dotzaguz eta zenbat eta potolo hau bierbadogu, barduntze eta eutz gehiago botako dotzaguz. Orokorrien teksturak 3 multzotan banatzen doguz. Lehenengoa nektar deitzen dugu eta da likido potolotxu bat, edalontzi zen edan aldana. Urrengo pauso izango zen, ez di teksturie, orduntzeia potolotxu hau da eta azkena pudin deitzen da. Pudin tekstura da gatzatuek, gelatinak eukin alda bezenak, eta horrek ja koiara bat egazan behar doguz. Beti ekidin behar doguzen jakisek edo edarizek die, agoan konsistentzise aldatzen da bezenak. Adibidez, gelatinak, supermerkatukoak edo etxen ditzen doguzenak ez dauz prepareute. Orduan, agoan sartzen doguzenien likido bihurtzen die. Bardine gertatzen da, naranja, mandarina, limoie jaten badugu. Horrek, hain keitzen dutzagunien, likidoa botaten dabe. Orduan, arazo aukiko gendun gero irensteko. Arazoa bai solido eta bai likidoantzako badekogu, orduan ja, pure edo dieta turmixen behar dugu. Horretarako, pure horretan, sartu behar duguzen elikagai guztizek eta teksturie prestitzi behar dugu pertsona horrek behar duzen behar izenak betetako. Jateko arazo dekogulez eta ganera dana pure eran jan behar dugulez, komeni da ahalik eta volumen txikizenien, ahalik eta elikagai gehizen sartzie. Beti ziurtatu behar dugu, ezin jogu ez jarri proteinarik. Proteina animalizetatik datorren guztizen dau. Adibidez, beti jarri behar dugu, 150 gramo arrain, okel, 2 arrautz zuringo, esnekizek oso onak dieta ganera ezberdin asko dekoguz, lekak, garbantzuek, dilistak, indizabak, horrek danak aldogu sartun purietan. Okela sartungo badugu purien, komeni da, edo arraine, lehenengo horre preparetie, eta holan aritsuek edo badauz aldoguz kendu. Gero gehitzuko txaguz, barazkizek edo ipini nahi dutzagun beste guztize. Likidoa nahi badoguen, arrautzi erabili aldogu. Edo lekak nahi batzaguz gehitzu, komeni da lehenengo pasapuretik pasetie, eta holan ez dugu ukingo azalik, ez beste teksturarik. Proteinaz aparte, kalorizik gehitzu nahi badotzaguz, adibidez, aldogu jatekoa, esnetan egosi, uretan egosi bierrien, horizoa bota bierdotzagu danari, altzagu bota eutzeran datorren esnie bera, gaztaitxuek, bota aldotzagu okurri duten jakun guztize kalorikoa bada. Kontutan euki behar duguzen gauzak dire, adibidez, pertsona batzuk agoko sensibilidadie begaldute dekielez, ez dira konturatzen emoten dotzagoen pure hori bero dauen edotz, orden beti probe behar duguz lehenengo guk, ez erretako. Gero ezin duguz teksturak nazteu, sopa bat oso arriskutsue da adibidez, dekogulako likidoa eta solidoa. Beti egon behar da dana oso ondo paseute, aritsuek eta arriskutsue dielako bebai.